Egun euriarekin hasi dugu, baina zuek zer? Zeruak jaurtitako mehatxuari aurrekin diozue? Bai, pizkanaka, jarri ditugu hemen sombrilla hauek eta, aguantu dugu, aldugun moduan, aguantu dugu gainoan. Eta ze plan ona, aterpean eta gainera... Egun guztia jaten, edaten eta jaten. Zeruak kriston mehatxua jo dauela euria aztekotan. Zer egin daiteke azte nagusen euriarekin? Bueno, ez dakit, ondo pasa, txonetara etorri, eta, lagundu. Iztan dena da zuek aterpea baduzuela? Aitzake derra algarrako txosnar urbiltzeko, Claro, algarra etorri. Bai, etorri, bai. Nora zoia zion? Izabretara. Baina euria dela eta esarieko kildu edo zer? Neska usartak zaret, ezta? Ia, zerrein lehinke, ez aiguzun bezez apur bat desesperauta gauzeta, zerrein lehinke Bilboko jaiztan eurizaz. Eurizaz gauzaz korik ez. Guardazole egiri. Baina alan da bebadaz planak euripien eiteko, ala aterpien bebai? Orain ordu badatan dauz, Bilbotarrak, kantako daui hortik, eta gero, eurize badan, plaza barrire jungo diez, aterpera, da hori ikusi lehetxeke be. Torri gara pedatzea galdera eta kriston euria zegoen. Baina zu dana dela, etxen geratzeko aitzakeri ez, ezta? Keba. Hemen beti. Zerrik jotzen zuezu jaizetan eurize horreteko? Zentu dira planak? Eta gaur, adibidez, hemen horan bildu dana, eta gero bildutura joatean, bazkatzera. Eta gero arratsaldean, zonetan, eta gero zuak ikustean. Ikusten dut hemen gainera, areatzen kriston karpa pila dauela, beraz, euriari beldurrik ez. Prez gaur, badakizu Bilbon beti, eta gainera azten nagusi guztietan, beti euria pare bat egunetan gutxienez beti egiten dau, prez gaude. Hau Pitxuako konpartxan gaude, hemen konpartxero batekin, zuek bereizgarriak zarete barraski bat daramazuelako. Ze, barraski bezala euriarekin kalera irten zarete edo, zer? Eguzkiagaz, euriagaz, danagaz kalera, Euskalduna gara eta nahi dugunez euskara egotea Bilbotik, alegintzen gara leku guztetan egoten. Naiz euri, naiz eguzki, naiz gaitza, edo edurre, edo dana. Bueno, Kaskagorriko konpartxakide batzuk ikusten dugu hemen aterpean, zer da lata? Olen euria egon da, ez erreter hemen nik hori dela. Ibili gara, baina ontxe tregua txikitxo bat emon dau, Hola nire jautzen duen egun osoan. Eta Kaskagorriko konpartxakideek zer egiten dabe, euria danean? Jaima topatu, kemos hau. Ez tozu siniste, baina hau bakarrik pentsetat ez duzuela ingo. Zeba. Jorgazale itxura badeko zuelako betidarik. Keba. Nondik atera dozu hori. Bilbo busti esnatu dela, baina zuek ausart, ikusten dodanez, urten zarete kalera danakin. Bai, eta gogoekin hori. Eguna pasatzera, berdin dio euria edo... Euriak beraz ez dizuela plana izorratuko. Ez, behitzat, hauekin... Eta euria balitz zer egingo duzu azten nagusan. Imaginatu orain kriston eurizaparra da azten dela, zer egingo duzu? Baldago zer egiterik euriarekin azten nagusian. Pintxoak jan. Begira ze plan polita, pintxoak jan. Konbendioa aintzat hartuko dugu, Eta pintxoren bat edo kafesne hartzen juten sari aterpera edo konpartxan batera edo? Dana. Pintxu eta kafe koletxik, arraitxuz. Hartu alberre eurizek ez dotzuen golbertzen plana. Honengo, atzoko baino, eta atzo berolarra egin zagoeta. Ia, egize badan, Anuntzetuta zegoen hona egingo duela, eta, aguantako duela ez dugu. Era zen nagusian beti euria, Bai, beti gertatzen da. Hiru alditan presenta aurkeztu gara eta bitan euria egin dugu. Zuk zer rengo zeunke Bilboko jaiztan euria galarazteko? Zer rengo zeunke? Zerako galdera esaiak egiten dituzu, ez ditugu neuronak horretarako. Zeingo genuke, etxean geratu ez, baina txokorik ez zaiteko horretzen. Adibidez, jeinu bati lesio bat eskatu adibidez? Existiko balira, polakari esateko dira. Azkunak eskatuko zenio, kalkatari. Garazteko? Igual ez nuke geldiaraziko. Zenioke jeinu bati lesio bat eskatuko? Euria geldiarazi dezan edo? Bueno, nik euria baino, uste dut euria beste leku batzuetan dagoela, uste dut aurten neko urte
polemikoa da, eta nire hor dago, hori kenduko nukenik. Hombre, barraskilloa garen neurria gustoka dugu guria, ez dugu esango ezen. Gelditzeko, ez dakit, animo eta abestu, eta, abestu ez dakit, batzuko betu igual ez baduri abestuten, baina, alegituko gara, ez dakit, asmo dugu zer. Beti asmo dugu eta beti lortu dugu gelditzea. Ez eta ekaitzak edo trumoiak edo dei behitzak beti aldet ditugu, lortuko dugu lako, gaur. Ez da egingo. Ez da egingo. Oso baikor ikusten dugu gizon hau, Hombre, noski. Bilboko jaia, ja. Eta festa egiteko baikortasuna behar da. Bai, oize. Bilboko jaiak urari gabe ez dira Bilboko jaiak, beti euria egiten du. Egunen baten beti euria egin behar du. Baina beno. Hori ere Bilboko ura da, ezta? Hori da. Ondo pasatu behar dugu, berdin dio. Hori da, espiritua, ondo pasa beraz. Bueno, Amaikako ere gure hitzak jan behar izaten ditugula. Euriarekin irten dugu kalera, baina dagoeneko ez da euririk. Beraz gu euri eskan hasi gara. Hona hemen gure gaurko Amaikako erronka. Hazen nolako gauzak egiten ditugun Amaik. Pentsatu beharko dugu Amaikakoak beste sari banaketa batean edo. Mister Kamiseta guztia. Zer iruditzen?